Kaixo, Oiana la loka de la casa naiz, eta hau Kakorratz lanean hasteko nire lehen online kurtsoaren lehenengo gaia da. Kakorratz lana egitea kakorratzaren bitartez korapiloak egitean datza. Teknika ezberdinak daude. Japoniatik datorren amigurumitik hasita, trapilloa, tunesiar kakorratza, tapestri edo kakorratz klasikoa ditugu. Kurtso honetan, oinarrizko korapiloak ikasiko ditugu eta hortik jarraian bakoitzak bere kakorratz teknika gustukoen edo aproposena aukeratu dezake. Dena den, kurtsoaren amaieran, trapilloa eta tunesiar kakorratza egiten ikasiko dugu. Kakorratz lana egitea onuragarria da gure osasunarentzako. Zergatik? Begira, hasieran, nik kakorratzararekin hasi nintzenean, ez nekien zein zen azalpena, baina nabaritzen nuen lasaitasuna, onura horiek nabaritzen dituen, baina ez nakien zergatik. Pixkanaka liburuak eta bibliografia ezberdinak aurkitu ondoren, aurkitu nuen alde batetik, burmuinean edo adimenean hartzen dugun egoera meditazioaren antzekoa dela. Bestalde, mugimendu errepikatuak egiten ditugunean, serotonina segregatzen dugu edo ateratzen dugu burmuinetik, eta horrek umore ona, lasaitasuna eta analgesia ere egiten digu. Sarrera moduko gai honetan, bizkarrari eta kakorratz lanean jartzen dugun posturari dagokion espazio txiki hau sartu nahi izan dut. Horrela, bilatu dezagun kakorratz lanean hasi baino lehenago, aulki, sofa edo postura egoki bat non bizkarra zuzen mantendu dezagun. Gainera, atentzioa jarriko diegu bai sorbalda eta bai lepoari. Zergatik? Bereziki hasten garenean hauek tentsionatu egiten ditugu eta horrek mina ekarri dezake. Horregatik, garrantzitsua da kakorratz lanean ari garenean kakorratz lan hori magalean jarrita uztea, eta ez pixu guztia lepoan jartzea. Kakorratz lana patroia jarraituz egin behar badezu, garrantzizkoa da patroi hori begitik gertu edukitzea eta horrela postura ez dugu aldatuko kakorratz lana egiten dugun bitartean. Bestalde, ordu erdi, orduro, gomendagarria litzateke gorputza estiratu, besoak estiratu, behatzak estiratzea eta bueltatxo bat ematen badugu askoz ere hobeto kakorratz lanean jarraitu baino lehenago. Begiei dagokionez oso garrantzitsua da kakorratz lanean ari garenean argi aproposa edukitzea, horrela ikusmena ez dugu minduko. Eta azkenik gure eskuak zaintzen baditugu, hauek ere leguntasunarekin eskertuko digute. Kakorratz ugari aurki ditzakegu merkatuan. 3 elementu hauen araberakoak bereziki. Lehenengoak loditasuna, materiala, eta eramaten duten mangoaren araberakoak. Bestalde, tunesiar kakorratza dugu hau, baina hau 13. gaian ikusiko dugu sakonago. Kakorratzaren loditasunaren arabera, tamaina ugari aurki ditzakegu merkatuan. Adibidez, hauek ari finarekin lantzekoak direnak 2,25 edo 2,50 loditasunekoak. 0,25koak ere badaude. Tamaina hauetatik aurrera, goruntz loditasuna joan daiteke, adibidez 3 mm, 4 mm, 8 mm, hau bezalakoa. Honek ere adibidez 15 mm ditu, eta trapilloa erabiltzeko egiten da, eta 20 mm ere badago. Bestalde, materialari dagokionez, plastikoa, aluminioa, hauek ere egurrezko mangoa duten kakorratzak dira, oso erosoak ari finekin lantzeko, hau metakrilatoarekin egina dago eta oso arina da ere. Nik bereziki formatu honetan metakrilatokoak potoloak edo lodiak ditut gustoko trapillo hori egiteko, arina izanik trapilloa lantzea oso erosoa egiten da. Bestalde,
kakorratz finekin lantzen dugunean, nik bereziki mangoa dutenak gustoko ditut, askotan punto txikiak lantzen ditugunean, aluminiozko hauek kurba pixkat egiten dute, eta mangoarekin askoz ere erosoagoa da hauek lantzea. Horrela, nik bereziki gomazkoak ditut gustoko. Merkatuan ere aurki ditzakegu bambuzko kakorratzak oso arinak direnak, horrelako mango ergonomikoak dituztenak ere, bakoitzak gustokoen duena aukeratu dezake. Adibidez, hau plastikozko mangoa duen kakorratza dugu. Beti bakoitzak aukeratuko duen kakorratza materialen araberako izango da eta bereziki bakoitzaren gusto edo nahiaren araberakoa. Kakorratz lanean aritzeko materialei buruz hitz egingo dugu orain. Lehenik ikusiko ditugu material klasikoak, artile hau bezalakoa edo kotoi hau bezalakoak. Normalean artilea neguan eta kotoia udaran erabiltzen da. Hau trapilloa egiteko materiala da, eta hau adibidez artilea, ehuneko artilea da, leheno erakutsi dizuan artilea akrilikoarekin nahastutakoa da, eta ez dauka testura berdina eta prezioa ere oso ezberdina da. Hau rafia izeneko materiala dugu, nezeserrak, poltsak eta eguzkirako txanoak egiteko oso aproposa. Gero kotoia hau daukagu, adibidez, ez dakit kamerarekin ondo ikusten den, baina lentejuela modukoak ditu barrutik, eta adibidez, irukizapiak edo kamitxetak egiteko oso emaitza polita daukate. Ondoren, hau kotoi klasikoa da, kolore batekoa, eta adibidez amigurumi edo txikitxoentzako jostailuak egiteko oso aproposa. Gero, kotoizko zinta hau daukagu, udarako gauzak egiteko txaketak, txanoak eta oso aproposa, eta material hau ere aukeran daukagu, brilloa edo moduko hau daukena. Testura ezberdineko material pilo bat aurki ditzakegu, niri asko gustatzen zaite hori kutu eta sentitzea material horiek, adibidez hau zelulosazko moduko materiala da, oso testura berezia eta leuna dauka, oso arina da, eta nik adibidez etxeko zapatilak, alfombrak, poltsak egiteko erabili izan dut, eta oso emaitza polita dauka. Bestalde, trapillo klasikoko materiala da, alfombrak eta horrelakoak egiterakoan oso polita gelditzen da, baina adibidez poltsak egiterako orduan, naiz eta politak gelditu, oso pisutsuak gelditzen dira, oso material pisutsua delako. Eta alternatiba bezala, luma trapilloa hau daukagu, oso testura ere goxua dauka, eta oso arina da, orduan poltsak egiterako edo motxilak egiterako orduan oso egokia. Hemen amaitzen da La Loca de la Casaren kakorratz lanean hasteko kurtsoaren lehenengo gaia. Hurrengora arte!